muchísimas gracias. Casco, da tipo a... No. Sí, claro, adelante. Es que casco, mil gracias, Michelin. Nada, esto se lo dedico a mi aita, a mis abuelos, que seguro que me han mandado ellos, a mi hermana, a mi mujer, a mis hijos, Leo y Matisa, a todo mi equipo, mi esker. Aupa Araba. Noski baietz, aupa Araba, gora Araba, eta Arabako mendialdeak eta gora kanpezu, zuek Euskal Herriko izar berrira. Gabon, kuadrilla, ongi etorri, hemen gara berriz ere, eta gaur gainera oso kontu bereziekin, ezta, ekine? Izan ere, sosa pila bat daukagunez, erabaki dugu, aizue, badazpada munduaren akaberak gertu dagoenez, goazen gastatzen astera, eta balaxe, zuzenekoetara guztiarekin jotzea erabaki dugu. Horrela esan da, ez dakit oso ondo zer egin behar genuen, baina hobeto azalduko digu Chris Ibarrak, bera Sweet Rage-eko abeslaria da. Gabon, kaixo? Kaixo. Ongi etorri. Mila esker. Lehenik eta behin eta lehenago azpimarratu nahi dut ze urduri dago horrekin, bere euskerarekin eta erdi euskera, erdi gaztelera, erdi ingelesa egiten baitu. Alegia, guretzat enbidi latza guzti horiek elkartu ditzakezulako. Ez dakit da, Mirisa, erdi esan bazina guztia oso, hitz egiten dudala ingelesez oso ongi eta euskeraz oso ongi, baina da erdia. Bueno, lasai, ni berdin, baina hizkuntza gutxiagorekin. Beraz, ongi etorri. Esandakoa, diska berria, abestia, erabaki ausartak, mila gauza dituzu, mila proiektu dituzu, eta nik ditut mila galdera zuretzako. Baina lehenik eta behin, nolatan hasi zinen zu abesten, nolatan datorkizu hau? Bueno, ni beti txikitatik handik negoen abeste, baina nola esaten da, un poquito a escondidas, ¿no? Sin que nadie se entere. Lotxatuta. Bai, asko gainera. Abadiñon gainera? Abadiñon abesten dugu orain, baina ni eginokoa naiz. Bai, osea, eginon bizena... Aupa Araba. Aupa Araba. Aupa Araba. Aupa Estrella Michelina. Aztuta dagoen hori, Aupa Araba. Eta orain Abadiñon abesten dezu, ez da? Abadiñoko da taldea gintzat. Bai. Sweet Rage, ondo esan dut? Bai. Sweet Rage, nundi datorri zena? Mezkla da, ahots goxoa esaten dute neokala, eta beraiek dira rockeroagoak, kaineroagoak, eta mezkla hori mixa. Mixa polita. Hor galdera bat, gainera Sweet Rage aipatu duzuela, guri ez ezagun zitzegun lehenengoa, baina harakatzen hasi, eta ikusten dugu kolaborazio ezberdinak, eta aurretik zetozen beste taldeen garapena, ez? Ondo esango dut, muted edo. Bai. Ondo esango dut, bai, ez da? Besteak beste, berritxarraken orbitan ere ibilitako taldeak, bueno, ezakit ez, ibilbide interesgarri baten ondoren dator, Sweet Rage. Bai, beraiek egon dira berritxarrako abesleariarekin, Gorka Orbizurekin. Egin dute kolaborazio bat, egin dute Aiorarekin beste bat, Zema Maizkoa, eta Aitor Gorosabelekin Zutagarreko abeslariarekin baita. Osea, ni ailegatu nintzenean lokalera egiteko probat beraiekin, ninengoen en plan, aukera. Pixutxuak, Jo, Pixutxuak, baino zu ere, bai? Jazta, horrela utziko dugu. Bai. Eta, esan dakoa, erabaki ausartak, lehenik eta behin, nondik dator hau, izan ere, kaleratutako 3. singela da, eta abesti oso berezia da zuretzat, ez da, Chris? Bai, abesti guztiak nik ez ditut idazten, Kristof idazten ditu, baina hori idatzen nuen pasaran urtean, momentu zai batean, nire ex-neska lagunarekin. Neukan eskuetan erabaki bat, gauza bat erabakitzeko bihotzarekin edo buruarekin, ez nekien. Eta hori nola egiten da? Nola erabakitzen da, batekin edo bestearekin? Uste dut biak jartzen. Ekilibrioa eta, azkenean bihotza erabasi zuen, así que...
Eta hor, esaten duzu, referentzia egin zeniola iraganeko egoera horri. Zure esanetan, esan duzu, abesti hau LGTBIQ dala, ezta? Eta erabakien inguruan ere hortan oinarritzen zarela? Bai, ze, bueno, ex neska laguna, osea, neska batekin nengoen, eta bai, jendeak ikusteko pues, normala da. Zen niri esan diate, ausarta ematen du, nola hitz egiten duzun super normala, zure neska laguna, eta nik, eske horrela esan behar da, ez? Osea, galdera raroa da, osea, niretzako. Bai, ez da? Nola hitz egiten dute heteroak direnak? Normal batzuk ez, hori ere egia da. Baina, bueno, agian hor dago gakoa, ez da? Ez sexualitatea zindan, baizik eta jende asko ez dela normala. Hori, gehien bat hori izan daiteke. Hori pixka bat aintzat hartuta, oraintxe 25 dugu, indarkeria matxista datorkigu burura, ez 25ean, ez azaroako 25, baizik eta urte guztiko lakra dugu hau, eguneroko lakra dugu, nola ikusten duzuzuk? Pues, bueno, ez dakit, tema oso zaila da, oso gogorra. Azkenean gure egunerokoa, ez? Pixka bat eragiten duen zerbait, ez? Denoi izan sorkuntzan, izan gauez, ez? Baina, ez? Pixka bat egiturazkoa, ez? Gainera, zoritxarrez, gertutik daukat jendea pasatu zaiona, duela gutxi eta oso zaila da. Baina azkenean indarkeria matxista ez da oso ere muzabalekoa da, zuk esan duzun bezala, ez da, agian bakarrikan musikari bezala norbaite galdetzea, eta neska laguna, ze ausarta. Hori ere beste indarkeria klase bada, ez da? Zergatikan hori epaitu, ze garaitan bizigea? Bai, gaur egun ez dakit nola, baina bai, badago jendea barendik iraganean bizitzen. Oso garrantzitsua da, zuk kasu honetan ere azaldu duzu, ez da? Abestiak aldarrikatzeko balio dute, ez da? Kultura ze garrantzitsua dan ere aldarrikapen moduan? Nire ustez, bai, Sweet Racheko lehenengo bideoklipak hitz egiten dute erabaki ausartak, hitz egiten du LGTBIQ harremanengaz, eta gero gizon zuri hitz egiten du hori, iraganeko gizonen du hori arauak ipintzen beti, bueno, pues gaur egun barkatu baina ez da horrela. Gauzak aldatu dira eta emakumeak eta neskak indartsuago gatoz, eta, bueno, arau horiek beste leku batetik sartu, ez dakit. Egia da, ikusi nuen, orain dela gutxi txio baten da grazientzian. Orain arteko, eta ez dakit orain artekoak, beste batzuk ere bai, gizon klase edo mutil klaseak askotan Euskal Herrian izan direla jaio, futbolean apuntatu, futbolean jolastu, gero pelota partio bat egon, gero kopa puro eta bueltatxo bat, gero ezkondu, eta bertan ere olako gauzetan hil, ez da? Espero dezagun gauzak aldatzen joango direla hortan, ez da? Bai. Gizon zuri hori, akabo, ez da? Bai, mesedez, akabo. Bueno, ondo iruditzen bazaizue, orain horrelako suerte izan da, sentitzen dut, baina nik, Chris, kantuan jarri bardet, eta hauxe, erabaki ausartan. Damutzeko joak, galdutako aukerak oroitzean, geldirik egoteak, ez da biderik ausartena, aldatzeko beranduegi, ez dela esaten dute, baina zein erresak egiten zait, berandu dela pentsatzea. Konformatu da zer egin, alderatu, erabaki besterik ez du, erresatzela izango, aspalditik baenekien. Burua edo bihotza artean, horitzapenak bilatzeroa, zalantzak sortzen dira, agian honena aztea da aguresa. Erabaki ausartak
beti, zira nire lehen aukera, baina bide zuzen hasta ere, kontraste guztiak irudikatzen, konformatu da zer egin, alderatu, erabaki besterik ez du, irresatzela izango, aspalditik barenekien. Burua edo bihotza artean, uretzapenak bilatzen, xalatzak sortzen dira, agian honena hastea da, agur esan. Sentimendu sakonenak nire burua ezagutu. Bide joera eraman goitu. Burua edo bihotza artean, kalderakia horik ez dut nahi. Zalantzak lurperatu, ta honena zurekin bate egitea, nire naia. Hau, negon zuen zuten, zoratzen, zoragarria, benetan sweet. Eta bueno, azkenik, Chris, esan digu, txoritxo batek, asteburu honetan, zeo zer daukazuela, edo ze, komentatu izkiatzu, sekretutxoak, spoilerra egin. Bai, Bilbon ekitaldi bat egongo da, First Saturday ekitaldi bat, ematen dutena, errefuxiatuekin. Zehar errefuxiatuen elkartearekin. Eta hori, egongo naiz sarrikon, gitarra jotzen eta abesten, da, bueno, egongo gara hainbat abeslari. Eta, bueno, bizuma egin dezakete, bueno, jendeak dezake laguntzeko errefuxiatuei eta hori. Ba, bikain, hortxu utziko dugu bizuma egiteko aukera izango zuen, sarrikon izango zuen, Chris, beste hainbatekin. Mila esker zure barne irikitzeatikan eta horrelako sorkuntzak erakusteagatikan, Chris. Mila esker, onbidapenagatik. Hoi da, eta zuentzat entzun dugu hemen akustekoan, ze ekinek esan duen bezala ja late night bat gera, baina orain bideoklipa.
Kris Ibarra, ondo entzun, ze etorria, baino geratzeko etorri zaigu, beraz, Kris Ibarra, gogoratu. Bueno, eta orain aurrera jarraitzeko, gabon! Miren azkarate badiola, Ibai Fresnedo. Kaixo, txaloak. Eske, hor fondo ez ez ikusten, baino... Bueno, en fin, ya. Bueno, miren, esango dut garai batean beste gizonarek esan zan bezala, ni nire liburua hitz egiten ator, bale, baina lehenago gauza gehiagota hitz egin beharko duzu. Komentatzen dudana, azaroaren 25, indarkeria matxista desagerrarazteko edo nazioarteko eguna, ez da? Beti esaten dugu, iristen da egun hau eta denak egun hortaz hitz egitea eta zerreta. Esan dugu leno, esan dugu Krisekin ez da egun bateko kontua. Urte guztikoa eta gero eta lakra handiagoa eta gero eta gogorragoa. Miren, ez esango dizut, holaxe da, eta eguneroko gauza dira, eta egunero gauza txikitxoa dira, eta Krisek esan duen bezala, nik ere bikotean eska dut, normala da, den bezala, normala. Eta gainera amagera, eta esan nahi dut, egunero bizitzen ditugu egoerak, violentoak direnak. Hori bizi izango duzute, eta aita, eta horrelako gauzatxo politak. Eta nik bat erritu dut eta berak bestea, eta orduan bat neria da eta bestea beria da, eta holakoak, eta esatezu, nik uste biak direla neriak, ez dakit. Eta bai, holakoak daude egunero, eta edozein txokotan, eta bai, 21. mendean gaude, bai, Euskal Herrian bizi gera, super iraultzaileak eta aurrerakoia gera, baina... Askotan esaten dugu mikromachismoak, horiek ez dira mikromachismoak, hori makromachismoa da, ez? Bai. Askotan jokatzen dugu hori, eguneroko mikromachismoak, hori ez da mikromachismo bat. Hori da, kriston barbaridadia. Bai, baina, horrekin bizi gera, eta saiatzen dugu horri aurre egiten, eta gero daude beste mila kasu ezagutzen ditugunak, eta hor daudenak, eta geroz eta bortitzagoak direnak, eta bai, eguna iristen da, eta eguna iritsi da, baina egunero izan barko luke eguna, eta egunero egon barko luke mai gainean, baina ez dago mai gainean, ez dalako interesatzen. Nire gustatu zait, esan ez dutenen mikromachismo horiek, ez? Gorputza zeharkatzen dizuten haueti bera, ez? Azken atomoraino, baina atomoak ere ez, orduan zer da, machismo atomikoa, bomba atomikoa bezala? Bueno, bomba atomikoa jarri filosofia ikasitzen. Nik uste bomba atomikoa... Fisika kuantikoak ere balio dutarako, ez pentsa. Bomba atomikoa jarri beharko genioke bati baino gehiagori. Baina, zuri ez, with love. Ibai, esaten ari garena, ez da? Orain, machismo hori, indarkeri hori. Zer barbaridade, eta instituzioetatik denako 25ean zoro-zoro jarriko dira, eta denak beraien txapa guztia jarriko dituzte, eta denak aterako dira, eta denak esango dute beldurgarria dela, baina gero egunerokotasunean, orain ikusten ari gara napakarrikan ja lege aldaketa batzuk ekarri duen gora berakoa, dena zoramen bada. Ondorioz, zer, instituzionalki eta zer egin daiteke ere, bai, ze egiten dutena gehiegi ez nuke esango denik. Nik uste programa honetan etengabe gabiltzara bukle batean esanez egiturazko arazo bat dela. Ez dela bakarrik eguneroko horiek, ez, edo mikro horiek ez dira mikrok, baizik eta eguneko matxismoak. Eta atakatu behar dugu, arlo simbolikoa edo egunerokoan gure kulturan oso errota dazkagun jarrera eta sinesmen horiek guztiak, baina egiturazko aldaketa oso sakona garritugu, ez? Jarraitzen dugu ez bakarrik emakumeen kontrako indarkeria zuzen horrekin, baizik eta soldata arrakalekin, zaintza lan horietan sekulako desorekeekin, eta abar luze batekin orduan, eguneroko indarkeria dago, baina sakona eta gaina oso evidentea, ez? Beharrezkoa dira baleia horiek, eta hortxe... Aterako dira zarako eta bostean berriro datuak, ez da besteak esatezuna. Arrakala, soldata arrakala emakume batek kobratzen du, ez da gizet, eta hoa beteko zaie batzari, baina gero berdin egiten. Kontua da, azaren 25 eta martxoaren 8 dela egun egokiak, ez? Behin ustez, olako gauzak lantzeko eta kanpora begira aldarrikatzeko. Baina bagabiltza egunerokoan batzuk horri aurre eginez, eta bada lan mardula eta inbeharrekoa, orduan, Eta beharrezkoa. Eskerrak, eginek. Bai, eta testuinguru honetan Black Friday, azarako 25, wow! Aizue, Bizkaian, Bilbo handian, gogoratzen duzu populazio zati handiena, biltzen duen kilometro karratu puska handi horretan, emakumeak kalera. Merkataritzan lanean oso prekarizatuta, beste behin ere oso feminizatutako sektoreak direnak, eta halako eskaintza festa handi honen erdian, KPIa bakarrik ez, baten batzuk ere zer diote. Gaixo hori daudenean ere lanera joan beharko ote dugu paso honetan?
1.000 euro eskaz, hori da Bizkaiko ehungintza, larru eta oinetako eta merkataritza orokorreko langile askok jasotzen duten soldata ian gutxiago ez bada. Lan baldintzak guztiz prekarioak dira eta beharginak nazkatuta dauden. Nosotras decidimos empezar las huelgas porque la situación que tenemos salarial es muy precaria. Entonces tenemos unos salarios a jornadas completas muy bajos. 2019an hasi ziren 3 itunak negoziatzen eta hori dela eta aspaldi dituzte soldatak izoztuta. Si continuamos en esta situación, no vamos a poder llegar a final de mes, que ya de hecho no llegamos muchas de nosotras. Sektorea oso feminizatua da, soldatak 1.000 euro eskazera heltzen dira eta askok lanaldi partzialak dituzte gainera. Oso sektore prekarizatuak eta feminizatuak dira, oso soldata basuekin, lanaldi partzialekin batez ere, eta orokorrean bizitzen ari garen bizitzaren garestitzearen igoerak bereziki kolpatzen ari diren sektoreak dira. 20, 24, incluso hay trabajadoras de 10, 15, 12. Entonces, claro, a nosotras que no nos suban el IPC nos supone mucho, porque a final de mes los salarios de compañeras pueden llegar a ser de 500 euros. 3 urte baino gehiago daramatzate 11.000 langile ingururi eragiten dien lan hitzarmena negoziatzen. Denda txikiek ez dutela KPIa igo nahi dio patronalak, hala ere handiek egoera baliatzen dute. Zenbait merkatari txikik euren kabuz igo baitute. Hala, enpresek irabaziak dituzten bitartean langileen soldatak izoztuta jarraitzen dutela ohartarazi dute. Todos son excusas, supuestamente los empresarios no ganan dinero, entonces no pueden pagar los IPCs. Porque los números están ahí, los números de la mayoría de las empresas son de beneficios, entonces está claro que sí pueden subirnos, pero no quieren hacerlo. Halaber, Sekobi eta Bilbo dendak elkarteek osoturiko patronalak erabiltzen duen santaia salatu dute. Prest daudela KPIaren araberako soldata igoerak emateko, baldin eta guk moldatzen badugu gaur egun kobratzen den antzinatasuna, gaur egun 4 urteko bakoitzeko sektore hauetan kobratzen da urteko, momentu horretan daukagun soldataren 100%. Planteatzen digutena da 100% izaten jarraitzea, baina beste oinarri bat hartzea, hau da, eguneratu gabeko oinarri bat hartzea. Horrek egia da, urte batean edo bitan ez dakala eskuratzea almen galera handia, baina peluzera bai dakar. Bai dakar, alde handia dagoelako, mobilizazio guzti hauetan mahai gainean jarri dugu guretzako udako larun bat arratsaldeak oso garrantzitsuak direla. Azken batean merkataritzak eta ordutegi komertzialek daukatena delako bizitzarekin oso uztartzeko oso zaila den bizitza laboral bat. Y son días en los que no hay suficiente beneficio porque no hay gente que entre a las tiendas como para tener las tiendas abiertas. Horrez gain bajen osagarria ere kentzea proposatu du patronalak. Pondría pues todavía más precariedad para las trabajadoras. O sea, el no poderte coger una baja porque no vas a cobrar pues eso, tu salario íntegro. Y si ya no llegabas ni a 1.000 euros, pues imagínate si nos quitan el complemento IT. O sea, sería horroroso. Entonces, ¿qué tendríamos que ir a trabajar? Enfermas. Gaixo eta hortxe, 2019-tik, ez da txantxa, 3 urte hor eta jarraitzen dute tinko. Ez da inongo txantxa eutxi, neskak, hortxe gaude gu ere. Eta orain esan dizugu hasieran, eta krisi ere esan digu, haupa Araba, bai, hori alde batean dagoen hori, noizean behin ere gogoratu behar gea gure Arabaz, haupa Araba. Eta gaur esan dugu, izar berri bat. Ezaztu gainean, Aroa, 11 Araban edatuta dagoela. Araba gaur, unitate mobila, kanpezun izan dela. Ojo, kuidau, kanpezun izan da. Unitate mobila daukau. Hemen ja ez dakigu zer egin, dirutzak guzti honekin. Eta zeinen gana joan dira, Etxea leiotik. Unitate mobilakin. Bueno, en fin, autopromo eta autobombo hau egin, eta gero, Edorta Lamo, arrea jatetxeko gidaria bera, eta Michelin izarduna, gaurtik aurrera. 10 euros! Muchísimas gracias. Casco, da tiempo a... No. Sí, claro, adelante. Es que casco, mil gracias, Michelin. Nada, esto se lo dedico a mi aita, a mis abuelos, que seguro que me han mandado ellos, a mi hermana, a mi mujer, a mis hijos, Leo y Matisa, a todo mi equipo, mi esker. Hau Araba. Arrea jatetxe arabarrak Michelin izarra jaso du. Kanpezun Araban Edorta Lamo jaio zen eta Donostian hasi zuen bere ibilbide profesionala. Denborak aurrera egin ahala bere herrira bueltatu zen eta arrea jatetzea ireki zuen. Gauzak horrela, arrea da Euskadin Michelin izarra jaso duen jatetxe bakarra. Kanpezuko arrea jatetzeak bere lehenengo Michelin izarra eskuratu du.
Edorta Alamo sukaldariak unkituta jaso du jaka eta bere zenidei eta familiari eskertu zien egindako guztia. Alfuego jatetzea ireki zuen Donostian eta bere ibilbide ospetsua bertan hasi zuen. Ondoren kanpezura bueltatu zen jaioterrira eta arrea jatetzea martxan jarri zuen. Lehenengo Michelin izarra jaso du eta oraingoan Araban jaso duen jatetxe bakarra da. Bueno, poses handiarekin, azkenean hau gu arrearentzat, taldearentzat, edortarentzat, familiarentzat eta kanpezu eta mendealde osoarentzat sorionez pilo bat eta asko posten gara eta hori oso posik. Dakagun bidea ja lan egiten dugun moduan ta holan, bai, azkenean da gure lana eta beste aldetikan, gauza hauek etortzen dienean eta ez dago gure euskuz. Arrea jaio zen duela pilo bat edortaren buruan. Beraz zegoen Donostin, Afuego Negronekin ta holan, eta beti bere ideia izan zen bere herrira berriro bueltatzea, eta eki genuen ja huelen gumea, eta historia zen beste bizi modu bat egotea, ja beste modu batean bizitzea, eta hor hasi zen, gero ja behiratu zuen etxe bat bizitzeko, jatetzea montatzeko eta holan, eta mendealdea pixka defendatzeko. Dakagu plater berezi bat, gure ideia eta gure filosofia da, pixkat hemen kultura gastronomika egon dena eta hori defendatu, baina batez ere movimentu furtiboa defendatu eta bai kangrejoa, bai usoa, bai basurdea, eta tradizional plater asko defendatu eta Sí, somos aquí del pueblo y hemos estado en la red, hemos ido varias veces y eso hemos disfrutado ahí en varias ocasiones, desde el principio. Dios, sí, muchas, sí, pero que muy bien, se lo merece de verdad. Bueno, ondo, posi. Azkenean berriz ere, nolabait mapan jartzen gaitu ere bai, herri txiki bat olan jartzea, eta gero laguna ere delako, eta beragaitu postutzea, beragatik eta familiagatik, klaro. Hortxe, haupa kanpezu, haupa Arabako mendialdea. Eta orain zer irutzen bazaizuen musikarekin jarraituko dugu. Grisek utzi dugu olako gehiago, zer gehiago. Eta aste honetan albiste zein? Distopikalaiko nondik norakoak apurtxu bat dire, disko alai bat, gitarra latino, tropikal, afrikarren kutsuagaz, erritmo biziak, elektronika pixka bat, dantzagarria, distopikoa. Azkenengo kontzertu handietan, aize sekzioa egonda, perkusioa ere duela urte askotik ari gara sartzen, ez beti aldanean, baina ideia orain da, hori aize sekzioa, perkusioa eta artilleria guztiagaz, bai. Da gero letra kaleko asuntoak eta getxi gora bera, letra zerizotxua hauak egin gure izin duguz, melodia alegin dutan, ez? Eta kontraste hori tropetan alegin jo gara, eta ondo gondala. Hau, ezakizazuek, baina ikusten ari ginen bitartean gatibu, hemen jota fuego hitz egiten gabiltza, gatibu gora, gatibu bera, bazen aukan komentarioren bat ere, ez da? Bai, zindan ere kamara. Bale, Alex Sardurintzat mezu bat. Milaka pertsonen aurrean biluztea ere indarkeria da. Alex, oixe, zorionak, Badago efektorik, zer zantxaloago, ez egiten da, total, en fin. Lurrikara, edo tanta. Ez, eta bada beste... Hankagoraka? Hankagoraka. Jo, mesedez bomba atomiko bat ekarriko jazue. Jarraitzen dugu hitz egiten, izan ere badakizue? Ertzainak, bai, talde hori berritxerrekek baino amaiera gehiago izango dituen talde hori, oraingoan, badakizue hasieran beken kontzertu bat, gero bigarren kontzertua, biak handiak, eta gero hortzegoen denon imaginarioan, Gasteiz ere egin bartute bat txikitsua, familiarentzat kutxuna, hor zaila izango da joatea, hor zaila izango da sarrerak lortzea. 20.000 pertsona, ertzainak. Olako Euskal gure ondarearen festa bat antolatzea. Guaitzaki bat, baino ez dira, beste batzun zan dira, gure horretik, hainbat arte eta hainbat lehio irekitzen. Gu ere hori izan gara, kate horren ez dago txiki bat gera,
beste batzuk dari oaintxe bertan lan hori betetzen, eta nahiko genuke bi hiri hauetan, Bilbo eta Gasteizen olako gure ondarearen festa nagusi bat antolatzea. Kaixo lagun guzio gu gara ertzainak, kaixo lagun guzio gu gara ertzainak, batzuk porraz berotzen dizkigute gainak, ertzainak berotzen gainak, gu musika sustuko dizkie guztainak. Eta bota behar izan diet boligrafo bat isiltzeko, ez da broma. Bueno, esan dakoa, Mendizabaleko zelaietan joko dute, 20.000 personen aurrean. Alderdi eguna. Alderdi egun berria, Ortuzar, aloro. Bueno, en fin, hortxe izango da, Mendizabaleko zelaitan 20.000 pertsona, gauza kutxuna, familikoa eta txikia, ez da? Intimoa. Intimoa. Ze polita. Goxo. Ongo zeate, ez da? Ez bai. Bueno, adin media ala antzekoa izango da, ez? Adin media alderdi eguneko esan ez? Bai txapela. Ni bekera noa. Vale. Ni barakaloko, naiz? Ai, egitea. Claro. Nire bekera noa, bai. Gaina, ni izan amaseiko hartu nuna esaten, hemen, grupi moduan, eta gero, ez orain 17 da ere. Eta itxoin. Eta itxoin. Ojo, kuidau. Baina, bueno, musika zuzenean proma dugu aste honetan ere. Eta aste honetako protagonista, asmatu, Gari. Amets, zatoz jadan igana. Zatoz jadan igana, kolore jontzia zatoz nigana, beldurri gabe nigana. Kaixo, gaur Uharte ezagutuko dugu. Bazatozte? Guazen! Kanta Mañanas festivala antolatzen dugu. Ormairu diena, Uharten gainera pila bat daude. Hori da. Aritz, non gaude? Bueno, Uharten. Uharten, seguro. Uharteko enparantzan nagusian, ez? San Juan enparantzan. San Juan enparantzan. Bai, hau da gure udaletxea, nahiko itxurosoa, ez da? Bai. Ezaguna alda Uharte baratzen gatik edo? Hombre, bai, Uharte betidanik baratzak oso garrantzitsu handikoak izan dira. Begira da berdintasun elkartea. Berdintasun elkartea? Uharteko elkarte bat. Bai? Eta begira berdintasuna antolatzen ditu inauteriak, Uharteko inauteriak. Beno, eta orain bai, Miren egia esatezian, serio, noiz dator nire liburua? Miren Azkarate Badiola, ikusezinak, erbesteratuen aurrak, zorionak, lehenik eta behin. Egia da, pixka bat, honen berri jakin genuela, oraindik sortzen ari zenean, eta kriston ilusio egintzegun bat lagun bezala, eta beste bat, ze beharrezkoa dan, hitza jartzea aurra hauei, ez da? Ba, nire ustez bai. Beti esaten da, ez? Kontatzen ez dena ez da existitzen. Eta ze hobeto, lehenengo pertsonan bizitu dugunak hori kontatzea baino. Eta zorionez, sortea handia izan dut. Jendea oso preste ondalako, beraien historia kontatzeko. Eta oso pozik nago.
7 pertsona, zurekin 8, 7 haur eta zurekin 8 kontatzen dituzu hor, bakoitza mundu txoko batean izandakoa, zure kasua, zure aitakuan 33 urtez, eta ze zaila? Zaila edo, ez dakit, hori da tokatu zaidana bizitzea, orduan ez dakit zaila horrexea den, azkenean jaio nintzen egunetik naiz ieslari politiko baten alaba, ni jaio nintzenerako aitaia iparraldan zegoelako, Hendaian zegoelako, eta zaila la erresa, ez dakit, hori da bizitu duana, eta hori da tokatu zaidana. Ez nukela aldatuko, ez errengatik, ze horregatik naiz zena ere, gaur egun, bestela nintzateken izango. Eta bai, 8 ahots ezberdin, saiatu naiz lagin zabalena edo hartzen, herrialde ezberdinak ikutzen, eta gure arteko kasuistika ere ezberdina, batzuk hemen jaioa gera eta bisitan joan gara gure gurasoei, beste batzuk hartatu edo derrigortu dituzten herrialde horietan bizitzera han jaioa dira eta han bizi dira. Gure realidadeak ezberdinak izan dira lako ere bai, urte guzti hauetan. Kontatu historiaren bat. Bat ezaguna duzue, gure laguna da ere bai, Aitziber Zapirainek ere parte hartu liburuan, berak ere aita ieslari politikoa izan duelako Hendaian, eta bera Hendaian sortua da, bere aizpa Maiderrekin batea. Eta, bazpare kontatuko dut neria, bestena kontatzea ezagit. Bestena kontatzea hemen dago. Hor dago, eta egia esan asko eskertu behar diet, barru-barrutik kontatukako historia dira, ez dago inongo filtrorik, iriki didate beraien etxea, beraien bihotza eta beraien dena, eta eskertzekoa da. Eta, gutxi gora bera nire historia motzean edo, eta nirea zela beste hainbat eta hainbatena, esan bezala, aitaia Hendaian zegoen ni jaio nintzenerako, anaizarrago bat dut bertan jaioa dena ere bai, baina gu Donostin bizitu gara, amak bertan egiten zuelako lan. Orduan gero aita estraitatzen dute, Estatu Espainiarrean torturatu eta espetxeratzen dute, urte terdiz gutxi gora bera, eta hortik erabakitzen du berriz ere berria ez pairatzagatik edo alde egitea, eta oraingo honetan, Hego Amerikara. 33 urte horietan nik 5 aldiz ikusten dut aita, 6 urterekin, 14, 16, 17, eta azkena 28rekin, artean ni ere espetxeratua izan nintzelako. Eta hori izan da nire harremana aitarekin, telefonoz eta bai, baina oso garestiak ziren, telefono deiak, oso garestiak ziren bidaiak, eta ez dizkigu inork ordaindu. Min egiten du hau dena ateratzeak edo modu bada sendatzekoa ere? Batzuentzako izan da terapia modu bat ere bai. Neri min eman dit, hau atera arte bizitu ditudan hainbat egoera, ez? Ikusezinak ere tituloare horti datorrez, horrela sentitu garelako hein handi batean. Beti esaten dut, albidetu dula horri guztia, gure gurasoen argazkia ez delako existitu. Presoen argazkia eta albidea beti ezagutu dugu taberna eta karteletan, eta gure gurasoena izan da silueta beltz bat, izenik gabe eta helbide bat gabe. Eta horrek albidetu du, ikusezin bihurtzarena horren atzean dagoen guztia, ez? Izen abizen batzuk, seme-alaba batzuk, emazte batzuk. Ze liburu honetan ere egiten dut aipamen berezia gure amei. Dena egin dutelako. Ama izan, gu ezi, gu hazi, gu maitatu, eta gure aitarekiko maitasun hori ez eten. Orduan, ez dakit zein zen galdera, mina. Baina nabaritzen zaizu ja esatean ze prozesu dan ere. Bai, bada, sentitu gara beti ez ginela existitzen, ez? Eta beti esaten dut ez, dut konparatu nahi presoen egoerarekin, baina motxiladunen aurren plataforma sortu zenean, hor ja nik egin nuen on arte. Nun gaude gu, ez? Gu ez gara hor sartzen, errealidade horretan. Nun gaude maleta dun aurrak, beti maleta batekin ibili garenak munduan zehar bidaiatzen. Eta hortik hasi nintzen min hori kendu nahian edo arantza hori kendu nahian, konturatu nahi zela era berean ez dela neria bakarrik. Ze ate bat jo dudan aldiro proiektu hau aurrera ateratzeko denek duten arantza bat izan da, eta denak aipatu dute ikusezinak sentitu direla. Ikusezinak eta esan duzun beste enfoke hori ere, ez da? Amak, ez da? Zer egin duten amek. Beste ikusezin handiak, ez da? Ze umeak sufritzen dezuena, baina gainera ama batek, kasua egia da deportatuen gehiengo handi bat gizonezkoak izango ziren, garai hartan, ez dakit emakumezkoak badaude, baina desente gutxiago, ez da? Bai. Euskal gatazka ditugun honetan, beti lehen lerroan jarri da gizona, militantea eta bar, horre ere egon dira emakume militanteak lehen lerroan, baina gerra guztietan bezala gaztuten da erretaguardea.
Eta erretaguardia horretan gehienak dira emakume aurpegia dutenak. Gehienak kasu honetan gure amak dira, eta gu geu seme-alaba bezala ere horregon garenak. Amak zesan dizu, hau irakurtzen? Ez da hitz askoko emakumea, bere erara, baina uste dute poztu dela, atera dudalako ni ausartzen ez beti esaten du oso ausarta izan naizela nire bizitzan. Ez dut, uste bera baino ausartagoa izan naizenik, ze bera bai izan da. Baina pozik somatzen dut, eta ez neria bakarrik. Deitu didate, ieslari eta deportatuen seme-alaben ama dexentek egun hauetan. Eta izan da sorpresa handi bat niretzat, eta denak eskerrak ematen, ahotsa jarri dugulako eta kaleratu dugulako, ze inoiz ez da gutaz hitz egin, inoiz. Lehen aldia da zerbait ateratzen dela gai honen inguruan, orduan ama asko ere pozik. Eta gero ere buelta dago, ez da, zure kasuan besteak beste, aita inbeste urte kanpoan egon eta gero, aita bueltan da, eta beste hainbat deportatu bestela. Hoi beste liburu bat, nik esan dut, urrengoan animatzen naizela zerbait batera, gelditu, maiten hau zuena gelditu. Osa, esan ez nire, lasa, sentitzen dut, baina hau irakurrita gero nahiko dugu gehiago idaztea, jaidezu gurekin. Baina gero buelta dator, hainbeste urte eta gero esan duzu, aita 33 urtez, postaliz ikusten duzu, aitak ikusten du ume bat. Aitak bueltan ikusten du emakume bat, bikotearekin, seme-alabekin. Bikote neska batekin. Bikote neska batekin. Ez aztu gizon, 70 urteko gizon bat. Hori da. Zer da, berarentzat, berari galdetuko diogu. Zer da zuretzat? Hori, txoke hori. Niretzat izan da, uste baino lasaiago hartu nun, santzianean bazetorrela. Eta izan da, lasai hartu dudan gauza bat, onartzen ez dudala apenas ezagutzen, onartzen bai, nire aita da, baina ez dut harremanik izan apenas zurekin, eta oinarri horretatik hasita, erabaki nuen zerotik eraikitzea berarekin harreman bat. Ondora maten gara, ze humore oso antzekoa dugu, gauza asko oso antzekoa ditugu. Bada bilak elkarrekin maingura batean. Bai, nire amak askotan esan dit, nola da posible egun bat berarekin ez bizituta hain berdinak izatea. Hori da gure kasua. Orduan, poliki eta derrigortu gabe nire burua, ez? Ze hasieran jende guztiak, eta hoain etzau daitakin, eta hoain etzau gelitu behakin, eta zuzen bat aliz bazkaltze zu jabetean zure aitakin, esaten nion jendeari. Egia da gero eta gutxiago gonbidatze gaitu zela ere. Kanpezura, Kanpezura, kaso menu merke horietako bat? Baina, orduan eraikitzen, baina lasaitasunetik, eta jendea asko harritu da, ni horren lasai, ez nahiz bat ere lasaia. Zerk harritu zaitu gehiena hau egitean? Zerk, ez dakit harritu edo zerk jo zaitu gehiena edo zerk unkitu, ez dakit. Mila sentsazio eta sentimentu izango ziren. Unkitzen momentu asko euki ditugu. Ze beti esaten dut nik bildu dudala hau, nik sinatzen dut, baina denon artean egin du liburua dela, ez? Ahots ezberdina daude. Eta unkitu asko, ze lehenengo hitza etxe guztietan izan da eskerrik asko. Eta, ostras, horrek, ja egiten zian, nola, niri, zuk esan diazu baiet, zure bizitza kontatzeari, bai. Eta horrek asko harritu eta asko unkitu dit egin dudan bitartean. Eta gero, antzekotasun asko bizitu ditugula gure artean, eta naiz eta ez ezagutu, ematen du betidanik ezagutzen gehala, ze bizipen antzekoak izan da, naiz eta munduko punta ezberdinetan izan, ari ezkutu batzuk hortik, sortu dutela orain gure artean harreman oso polit bat. Galdetu dizut amak, ze esan dizun, aitak, ze suposatzen dut gauza batzuk, hitz egin da bai, baina beste gauza batzuk ez. Eta bapatean irakurtzea bere alabak eta beste hainbat alaba eta semeak idatzitako eta sufrimendua bere gintzat ere ez da erresa izango? Ez da, eta aipatu nahi ez dela bakarrik sufrimendua, ez? Aitak hori esan zidan hasieran, zertako idatziko duzu hori da sufrimenduan berriro ez, hor, bueltaka aritzea eta biktimismoan, eta ez da bakarrik negarra. Osea, da bizitza bera guk duguna, orduan ez da, bizitza ez da bakarrik tristura. Osea, nik kriston parrak bota ditut, istorio asko dauzkagu oso parregarria direnak. Kontatu bat.
Kontatu bat. Nik nirea daukat bat, 6 urterekin lehenengo aldiz jo nintzenean, gelitu nintzela hegazkinean komunean entzerratua. Lineako bana zen. Abioiak ja beldurra ematen zuen de por si. Eta ni 6 urterekin euskaldun bakarra ginen abioian eraman eranaia eta hiruok. Eta ni entzerratua eta ama, negarrez, eta de repente entzuten unera ama, pero, ¿y este avión cómo va? Osa, pilotoa eta dena zegoen ni atera nahian egazkineko komunetik. Eta nera ama acojonatua, no, tranquila, compañía, con el automático, osa, iritsiko algea. Osa, nere ama supergazte. Zelo zeito, no, tranquila, compañera. Oso, total, atean nintzela kuleroak eben jetxitan behar batean, atea irikizuten, eta eraman ziguten kabina ikustera, ni eta nera nahia, eta daukat, irudi hori dela. Eta ia da automatikoa zela tan etxola, ni blas. Ni dios, osea, aldenak nirekin zeuden, eta nera ma, pero que es una niña de 6 años, ateako da, bakizu, osea, ateako da, osea, hartu mesez, abioia. Eta olakoak, asko, osea, badaude, anekdota pilo bat, baino. Eta lehenokora bueltatuz mozten dizu dela, ze anekdota nahi nun. Atiak esan da gero, sufrimendua baino, zuk esan da gero, etzela bakarri sufrimendua, ze esan du? Ikusita, jendea gerturatzen zaiola eta joe harro egongo zera zure alabaz, jozea handia zure alaba, ze ona zure alabak egin duna, orduan esan du, pues, igual zerbait handia egin. Orduan esan gozun eskeneri iguala da. Hor baita, esan eta erantzun zuzena jaio nintzen egunetik zaudela harro nitaz, ez orain. Claro. Hori esango duen mendik aurrera. Ibai, ze galdere egingo zenioke, eske, zaila da, zer etzenioken esango zen laguna, zaitugu, miren da, orduan bihotzetik ateratzen dira gauzak. Galderik ez, eskarrak ematea. Bai, nik ustez beharrezkoa dela, ez? Bueno, mirenek aipatu duena, baina iragana ezin dugu aldatu. Eta etorkizunean datorrena ere ez dakigu, baina orainan egin alba dugu memoriarik eta bat eta aitortza hori haina ahaztuak egon dian aurroiei, mirenek aipatu duen bezala motxiladunak nahiko presente izan ditugu, azken urteotan Euskal Gatazkaren ondorioz, hainbat inpaktu hasi aztertzen eta hau bada potolo bat, ez? Eta garrantzitsua dalako nola superatzea biktimarioen diskurtsoa eta sufrimendua landu behar da oso ohituak egon gehalako sufrimendu bakarra entzutera, ez? Eta, sufrimendua pozatana bildu da ez liburuan, bizitza, gora zuek. Hoi da, gora zuek. Eta esan duguna, oraintxe Ibaik esan du ez da, iragana, oraina, oraindik ere bada, oraindik ere badira deportatuak, oraindik ere jarraitzen du, ze batzutan badirudi dena bukatu da eta dena pasada, ez dezagunaztu, kontuz. Ez da bukatu dena, ez da pasa dena, oraindik ere realitate hori existitzen da, oraindik badaude maletadun aurrak. Bai, badaude, eta gainera bertan parte hartu dunetako bat, oraindik adin txikikoa da, 14 urte ditu, Uraitz txapartegian, Enkane txapartegiren alaba, eta, kasualidadez bere ama aurten aurkeztu da Audientzia Nazionalean, eta oraingoz libre gelditu da epaiketa baten zai, baina Uraitzek Euskal Herrian lehen aldiz aurtengo apirilaren 5ean zapaldu du. Suizan jaio da, Suizan egin dute bizitza, eta honekin erakutsi nahi nuen ez dela bakarri 80. hamarkadan jaio ginen hoiek bizitu genuena. Hori, aspaldiko kontua balitz bezala. Ez, gaur egun hor dago, eta nire aita itzuli da, baina hor parte hartzen duten batzuen gurasoak oraindik ez dira itzuli, eta seguruna ezingo dute itzuli. Eta beste batzuk horra azaltzen den bezala, aita han hil zaie eta errautsak ekarri dituzte. Orduan, noski ez dela bukatu, eta hau da lagin txiki bat, ze zoritxarrez izan gara, milaka maleta daun aur, nik esaten dudan bezala, baina, guztiak representatuak sentitzea gustatuko litzaiake, eta, bengoagatik aurpegiak eta izenak jarri zaizkigu. Jartzea, ja, etzeate ez ezagunak, ja badokazu ez zuen lekua, ez dela gutxi. Joe, benetan, miren, mila esker unkitzen azu, ikusezinak erbesteratu den aurrak, maletadun aurrak, gustatzen zait, termino hori gustatzen zaiz reala da. Patentatuko dut, patentatuko duzu? Bai, da existitzen, baina neria da ideia. Maletadunaurrak.eus, badakizue. Mila esker, miren. Zerrat, zorionak, kriston aurrera pausua da, olako gauzetaz hitz egitea gure memoriarentzako, eta ulertzeko iragana,
ulertzeko oraina eta bizitzeko etorkizuna. Beraz, eskerrik asko. Zuei. Hitz egin dugu zure liburuaz. Por fin. Beno, eta orain pixka jarraitzeko musikarekin, miren da gero, irripar batekin bukatu behar noski, nola ez. Willis Drummonden azkena. Opa lagunak, Jogiek izan naiz, Willis Drummond taldekoa, eta Bidazoaren bideoa aurkeztuko dizuet. Bidazoa kanta ala ere diskatik ateratzen da, oraintxe berritan aterata. Eta diska hori hasiko gira aurkezten orain zuzenean, azoren 26an Bilbon eta abenduaren 2an Miarritzen. Eta ondotik beste asko etorriko dira noski. Kantari buruz, zerregan, kanta hontan esatu girela pixkat mugaren gaia lantzen ez. Bidazoa Euskaldun bezala inposatutako muga bat baita, gure egiaren erdian. Eta horrez gain, Bidazoan eta Bidazoa inguruan drama asko gertatzen baita azken 2 urtetan. Bederatzi refusatu edo migrante hil baitira zerkatzean azken 2 urtetan. Beraz kantuan erraten dugun bezala, erran nahi dugu Bidazoa ez dugula sekulan muga bezala ikusi eta ez dugula onartuko hilegi bihur dadin. Kantak bideoa François de Vulderrek egin du eta espero dugu gozatuko duzuela. Bidazoa kanta.
Miren, entzenun pentsatuko jungo zinanik nahi autografo bat egin gabe, eta? Zuri ez zuei. Bale, jode. Nik hauen protagonismoa hartu nahi nuela. Durangoko azokan. Durangoko azokan. Eta jakin ezazuen, bitartean Euskal Herri guztia zeharkatuko digula Mirenek liburuaren aurkezpenean, baina garrantzitsua, hau jakinin behar da. Beraz, Durangoko azokan, hasi. Erosten, nik erosiko dut, bitartean hau irakurtzen joanez. Segi, egiazu, kazetako lagunentzat, maitasun guztiarekin bihotzetik kontatutako historiak. Historia eraiki dezagon. Poetazea. Eskerrik asko, Miren. Zaindu bai. Bueno, ala, segi, liburuaz bukatu zuta. Aio? Bueno, eta auta gero, zer? Eikel doktorea. Bai? Nire kamera bere tokian dago? Hasi, zuk esaten dira, zunen irubi bat, banua aktualitatea zideri buruz azkar baten hitz egitera demora gutxi daukagolako. Edo nola ere, aizue, hasiko naiz, hasteko eta behin, Eskoziako erreferendumari buruz hitz egiten. Badirudi, han ere auzitegiek ez dutela baimena emateko bide azkarrik, baina ikusteke Esturgeon Andereak zer egingo duen datorren urtean. Euskal Herrian ere bide beretik goaz, Usan Solok bere buru jabetza prozesua burura eraman du. Usan Solok eta... La de fondo, a ver qué está echando. ¿Ya te toca? Sí, ya nos toca, ya vamos. Ya nos toca, ven, no sé. Al fondo me han dicho a mí. ¿Qué ha opinión? La gente. Aquí al fondo. Si la sopla otra, la sopla ves aquí. Vale. Hor, Usan Solotarrak bere etorkizuna erabakitzeko ariketa demokratiko hori burura eramaten, zortea dute Eusko Alderdi Jeltzalea jaun eta jabe den lurraldean delako hori, zebestela Gipuzkoan ikusi, bestelako kolore bat agintean zegoenean estatuko abokatua, Makarena Olona, ez da ezagun egiten zait, tartan ere bazebilen. Edo nola ere, eta errealizatzaile buruari barkamena eskatuta, goazen bai orain Nafarroko irudi horiek berreskuratzera, ez dakit zer datorren lehenago, Maia Iruñeko alkateak, aizue, Maia ezetz, Maia baietz, zertan geratuko ote da kontua? Diario de Patxarrak iragarri baitu, erredaktorea ez dakigu kale gorrian den honezkero, Maia ez dela berriz aurkeztuko eta gero ez duela oraindik erabaki? Baten batek erabaki du. Eta bestetik, aizue, hau ere historikoa, agur Maite Esporrin. Agur Asiron! Agur de Pamplona! Egia esan da, adierazpen politiko hauek historiako penagarrienak izateko rankinean, esango nuke, lehen postuan egon badaudela, bai, Elma Saizek ordezkatuko mendu hautagaitzan, zein ote da PSNek Nafarroan buruan duen operazioa? Ezue, baten batzuk sare sozialetan honezkero jarri dute, argi, txibite baldin balda lehendakari, Asiron izan dadila alkate, baina hemen norgehiagoka hasi besterik ez da egin. Ikusi besterik ez dago, zer egin zuen Maite Esporrinek horrelako astakeria bota eta biharamunean eskua luzatu baitzion Euskal Herria Bilduri. Hortxe duzu pantailetan, Twitterra hemeroteka interesgarria delako. Edo nolare, segi dezagun aktualitate kontuei helduz, izan ere gaur hainbeste gauzarekin gidoia ere nasi egin zait, bai, bazeneketen Euskaraldia dela eta pantailaldia, esan dizugu, Hamaika Telebistak izugarrizko finantzak eta publikoa daukanez, ETB-n ere, esan dezagun, izkutuko publizitatea sartzeko ahalegin egin dugula eta maitza ematen ari da. Zertaz ari ote gara?
eta osatutakoak errepasatuko ditugu hasteko. Gasteiz eta Texasko Vitoria senidatuta daudelako, Zarautz eta La Habana ere bai, Uztaritze eta Tolosa. Gero falta ditezionak Iruñea eta Yamaguchi, Barakaldo eta Portoviejo eta Gernika, Lumo eta Hiroshima. Baina ondo, senidatu ditugu 3, beraz 30 puntu zuentzat. Ondo! Txalo bero bat, 30 pustarri, ez duzu epitorik ulertzen ez da, normala da. Guazen denpora. Basilika. Begoña. Klika. Korrika. Oso ondo. Efektu batzu, mesedez, igual ditzein. Baina efektu batzu, mesedez, bere ala, zergatik... Amaika. Telebista. Amaika, telebista, bai. Gatika eta Sertutxa, Gatikako auzoa delako, Sertutxa izenekoa, Ibaika eta Madalen, Ibaikaren traineroak Madalen izena duelako, Basilika Begoñan, edo Begoñako Basilika Bilbon hobeto esan da, Ordorik Arruper da, bat eta bakarra, zalantzari gabe, Amaika telebista, eta Korrikaren aurreko edizioko leloa, Klika izan zen. Bai, Amaika telebista, azalpenik ere ez duelako behar, gainerako Sertutxa, zer da hori, bai, Amaika telebistak azalpenik ez du behar, Antion, arrazoi ez du. Izan zen eta zuek ere Korrika primeran hasita 60 puntu, neskak! Bai, beraz, Amaika telebista mi luzen azaldu da, eta azalpen handirik eman ez bada ere. Jakina da, jende guztiak zer den badakiela Amaika telebista bada, bai. Eta segi dezagun Amaika telebistako saio ikusina den honetan jota fuego. Bai, eta zertaz itzingu dizugu, Katarri buruz. Katar, badakizue, zuek Katar, bai? Katar, galdera trampa, Katar, bai? Bai, bufe batera zoazenean jalaria... A Katar, ezta? A Katar, A Katar, bale. Eta alor juridikoan ere, a Katar badago, ezta? Oida. Akato, bale, bueno. Olonak egiten zunak. Olona Anderea berriz ere. Aizue, alako ikur berezi batekin ikusi ditugu kazetariak azken egunotan, selekzioin batetako jokalariak ere bai, baina azken momentuan kikiltzen hasiak dira, mehatxuak ere kobratzen dituzten milioien tamainakoak izango direlako, pentsatzen dugu. Asko duenak asko galtzeko duenean, ez duelako arriskatu nahi. Hori ala izaten da. Tira, kazetari batzuk eutxi diote, eta besteak beste, ikusiko duzuen irudian, Alex Scott. Ingalaterrako selekzioko jokalari izandakoa, eta gaur egun kazetari lanetan aritzen dena, eutxi dio, bai? Guanlo bizeneko ikur hori, aniztasunaren ikurra bakarrik ez, arrazakeriaren aurkako ikurra eta giza eskubideen aldeko ikurra dena. Ez du, sorte berbera izan, kazetari Daniar honek, izan ere, askok esango dute, da hemen orain lupa jartzea akaso trampa ere bada, Ze polizia, toki askotan, zin dugu esan oso demokratikoa denik. I respect that you're telling me that, but I can't take it off. Because why is it not allowed? It's because of the colors? Yeah. But this just says one word. Hori da, eskua jartzearen teknika garatua. Eskua jarri, eta normalki ondotik zartako galanta etortzen da, ez dugu uste, kaso honetan ala izan denek, baina aizue, azken txampa honetan, Katarri buruz hizketan, Argentinak galdu egin du Saudi Arabiaren aurka. Oso gertakari tragikoa izan da, sare sozialetan alaxe antzeman dugu. Oraindik ere, itxaropenik ez dute galdu Argentinarren zaletu guzti horiek, baina sare sozialetan topatu dugun hau nahiko isla edo lagin interesgarria da. Están bien comidos, están bien entrenados, las medias que son las que no te cortan la circulación, los pantaloncitos que son los de los huevos, que no te raspan los huevos, la camiseta te estira la espalda, es la que no transpira. Oso gizontasunnetik hitzein dako Argentinarra hauek, gorputz atal batzuk nabarmentzearen estrategia edo gurutza da horretan, hementxe, zutxuki aserre adierazten, hainbeste milioi kobratu eta izugarrizko ekipazio eduki eta... La pelota es perfecta, 120 euros.
inflada con un barómetro a 8 bares. La cancha no tiene un solo pozo. El arco tiene 7,20 metros por 2,40. Eta alako ate miragarri, ekipazio ieia egaz ateratzeko moduko jokalari plantarekin, nola leike? ¿No sabes parar una pelota? ¡Le vas a pagar al arco y la tirás a la mierda! ¡Le vas a hacer un pase a tu compañero que está a 1 metro! ¡Y haces así, se la pasas mal! Oso zaila izan dago azpidaztea eta beste baterak utzi dugulan hori, ze begira nolakoa den bukaera, ez? Gaingizaki perfektu horiek nolatan egin utxik. Besteok, utxe egiteko eskubide osoa daukagu. Argi eta garbi. ¡Hijo de puta, eso me puede pasar a mí con esta panza! ¡No! Bueno, aizue, jarraitu aldezue Katarren auzi hau, egia da, eztabaida dexentekoa dagoela, ze batetik badira tabernak ez dutenik partidari jartzen. Beste batzutan, bai, bada etxean izkutua partidak ikusten ari denik ere. Beste batzuk, esate baterako, Alemanian ikusi dut, zenbait supermerkatu kate garrantzitsuenak bereziki, babesak kenduko diola selekzioari ikurrik gabe aterako baldin badira. Eta erresuma batuan ere alako festari bada. Nola ikusten duzu kontu guztia duzu, ni esan da pixka bat. Zakit oso nola... Ez dut uste neurri horiek edo zigor horiek asko irango dutenik. Osea, betiko kontua da, ez? Soain bai, venga, laguntzak enduko diogu selekzioari. Gutxi. Izan ere, Twitterren ezakit ikusi dezuen, ekainan 28an arira FIFAk ateratako FIFAn ikurra, ez? Hortzadarran ikurrakin, ez? Hipokresia betikoa da. Hala ere, One Love ikurra hau, ez da hau urtengorako sortutako ikurra, egia da futbolak zenbait bazterketetan, edo bai matxismoan, bai xenofobian, bai arrazakerian zer ikusia izan dezaketen jarrerekin nolabait urrunketa bat edo kanpainain bat martxan jarrena izan dituzela, zenbait jokalarik, zenbait taldek, eta horren jarrepena dela nolabait. Egia da azpimarratzekoa dela ere hipokresia, ez da, egia da Katar dela, eta denok dakigula Katarren gertatzen ari dena, baina beste hainbat herrialdetan gertatzen da, eta inorrek ez duzipitzik esan orain arte, ez da, beste selekzioa asko eta beste herrialde asko daude, bai. Bai, izan ere, eren egun, 5 LGTB komunitateko kide hil ziren. Akatuz egin zituzten. Tiroka bat egon zalako taberna batean, orduan, giza eskubideak egun, edo hien urraketak ez dira bakarrik Katarren gertatzen. Errexagoa da esatea Katarren geratzen dela, ez da? Hori badalako nahiko arrazista, eta beti jartzen geha solako herrialdek zerbait egiten dutenean, area begira, ez? Mundu mailako kontua da. Hortara heldu nahi nuen hain zuzen ere, beraz, Ekil doktoraren atalari bukaera emateko, bai, Katarren jarrita begira da egunotan, baina estatu batuak eta beste hainbat herrialdetan gertatzen diren kontuak akaso beste begi batzurekin, mendebaldeko begiekin, tira, mundua nahiko zail dago, eta South Parkek ondo azaltzen duen herrialde horretan, ondo esan du dibaik, hilketa larri batzuk gertatu berri dira, eta erasoak eta armen erabilera hori, zoritxarrez, ohiko lege bilakatu da eta gauza askorekin akaso boikot eta zentsura kontuak ere aplikatzen hasi beharko. Tira, hori beste baterako bukatu da, Ekilen ordua. Eta ni penaz geratu, ez esan biotek, favorez. Nola posible Ekil doktorean ez sartzea Altunaren garaipen ikeragarria, ze partidua, oiten esan inberda, oita bi, uduritasuna, eta ze ongi etorria. Txabal, Eki. Bale, ados, arrazoi, denbora gutxi genuelakoan, esango dira ze baina egia da, pilotazaleok, bai, ikaragarrezko finalaren ostean ongi etorriak guztia gainditu zuen eta sare sozialak jota hautsi baten batek ere esan du ez daltzaio aurpegia pixelatu behar. Lagun on horri, guk ez dugu pixelatu, sentitzen dugu.
Bai, jarraitzen du, Eta bigarren rauna, ezkerretik pilota zaleok, bete-betean, pumpa lasterrean, jota, alde guztitara. Ez ezin da ikusi ze pareta daukan, edo goran edo beran. Karagarria izan da, mezketako nik uste dut National Geographic eta alakoak oraindik asko dutela Euskal Herriaz ikasteko. Lara, gure realizadoreak esan zen bezala, ze tipo finak eta abilak mezketan. Bai. Hortxe hotze, orain altxe hau, abixate izuet. Bueno, en fin, eta aurre jarraitu duz izan ere, nahiko genioke ongi etorria ere eman, hori zalantzi gabe Pablo González badakizue, kazetaria. Atxilo daukatena, orain dela jada 9 hilabete, eta oraintxe Oiana Oiriena bere bikotea izan da bisitan, eta bueno, esan dit gauza batzuk hobetu direla, baina 9 hilabete inungo akusazio finkorik gabe, ezer gabe. Hortxe, ongi etorria egin nahi dizugula, Pablo, hobeto egingo dugu, 9 hilabeteren ostien, atzo nire senar Pablo bizitau alizena ben Polonian. 2 orduz egon genin Alkarraz, eta, naiz eta bakarrik ez egon, naiz eta zerbitzu sekretuetako agente bat guaz egon duen proa guztien, intensidade handiz bizi izen gendun Alkarrik guztie. Pablo ondo topauna ben, bai osasunez zein animoz, bai esan ebanin komunikazio oso gogorra izen dela berantzako, eta jasoten duen tratu ebe ez dala ona. Nik espero dut bizita honek beste apur baten eusteko indarra mongotzola, ze tamalez ez dugu uste beranego eri epe laburrera bintzet asko aldatuko danik. Ba horixe, Pabloren inguruan entzuten genuen Oiana, ez da, benetan larria. Benetan larria. Adierazpen askatasuna beste behin, ez da, hemen mai gainean jarri beharra, eta hainbat kazetarik sufritzen dutena, eta ez kazetarik ere. Baina, bueno, eta Pablo González hitz egiten, eta aste honetan notizi, niretzat bintzat ere, eta nik uste Euskal Herriko hainbatentzat, tristea, Pablo Milanés hiltzeko. Ez zaizu gustatzen? Bai. Esan dezu guften ipena edo... Berritxarra delako. Oso. Bai, eta gaina atzo pentsatu nuen, oain Pablo Milanés eta Silvio. Kontuz? Bai. Kontuz, zena ezu? Osea, nik ez dut neharrezak eman? Silvio... Isilduko naiz. Baina, ze sentsazio ez da, lenguan esaterion batik, gu baino desente helduago gira, baina gure referente musikalak izan diren batzuk hiltzen joatea, ze mingarri, ez da, Bueno, hor geldituko da. Hor geldituko da, Pablo Milanés. Zuretzat, zu beste generazio batekoa zea. Ni Silvio Rodríguez, Silvio Rodríguez eta Pablo Milanés ni... Gustoko. Bai. Horregatik, beste generazio bateko, baina musika ona. Musika entzuten da hoi, eta entzungo da 20 urte barru. Eta horregaitzik Pablo Milanés ez da hilko. Que viva Cuba libre. Pablo, zure omenez, abestitxo bat. Baina norela ezen gehiago sabia izango. Baina norela ezen gehiago sabia izango. Eta ni sabia nuen maite. Eta ni Hortxe, Pablo Milanés, agur eta ore, benetan bihotzean pena Euskal Herriaren zatera. Galera bat, baina bueno, orain beste buelta bat eman behar dioguni, badakizuelako bizitza Leno Mirenak esan duen bezala, tristurak eta laitasunak direlako. Eta beste kazetak apedia esaera zarra, gauza pila bat dakartzaienik, ez da? Betiko lez, barre batzu botateko. Gero jentik esatezte, baina horre pertsonak
zuk aukeratzen dozu, edo justo aukeratzen dozu, ez dakizenak. Ez jentik ez dakiz ebez, hori da gauzea. Ez dakizera daitzu, baina ez esan, ez era zarrak atxotitzei. Parkatu. Ni ez dakit. Supertxartu gelditzuna, soin ez dut esan. Zozoak beleari? Zozoak beleari por beltz. Olako errezak galdetu nabezan, benetan errezak dire. Galdetu nabezanak errezak. Eta gainera, bideo hontan, ez dakit badekogun, beste bat. Amaikako webgunera sartu bizari ez, euskarazko hitzen bideoan, txakurrek eta usuak begertzen diz. Galdetu hitzetzateia, bakiz zer dan eskatza eta hola. Bai, zue, guazen ikuste, lehenengo esaira zerra. Pertsona baino listo badiz, Listo, zalantzei gabe, seguro. Kazetakapedia, Euskaldunak frogan jartzeko tartea. Zeri buruz dakite Euskaldune? Euskaldunontzat kultura garrantzitsua alda? Guzti hau jakiteko? Ikertzera goaz. Wow! Ai, ama, zuek gelditzen nahi zena zela, audizio barik eta dana. Bakit gogoa, dekoz, eske usoak ikusi berzan nuzan, horregaitzi jarri dugu bideo hori. Bera bat, zein zan gizon hori. Nire lagun min bat, askotan agertzen da, baina nire ametxetan. Ez dakize gaitzik agertu da hori. Bueno, alare, jendeak jakin dezan. Hau ikusi nahi gizkero, webgunean? Webgunera sartu, kolpez-kolpeko, tarizen, hor dekoguz pilo bat bideo. Eta gero zaz sozial pilo bat dekoguz, baina bueno, hori beste kontu bat da, Hori da, hor dauzkatzu bideo guztiak, baina bueno, zer gehiago dakartzu? Zure laguna hortxe. Zer gehiago dakartzu, Jeni? Abitzu nire lagune. Berandu noie, nire bai. Gehiago ze gehiago, azkenian, betiko lez, ez dakit badakizuen, baina amaika kolpez-kolpeko sare sozialak eruten deuen pertsoni oso jatorra, oso magie da, niri, bueno, ninaz. Orduen, aprobetzaten amaikako bat indotzuen. Amaikako bat sare sozialana. Nik ez dut esaten amaikako hau Inesdik esaten deu, Digital Business Schoolek, baina egiz da, ni nahi duten moduen jarrita zela. Baina, bueno, sozial ikusi dut hortik, Iturria beti aipatu behar da. Bai, iturri zen beti. Badakigu, sare sozialak elkarbanatzeko, partekatzeko, entretenitzeko, batzuk ligateko erabiltzen dabez, bueno, ni hortan zena sartuko. Ni sartuko naz, zelango listien duten. Eta lehengoa jarri dutena izan da, WhatsApp eta Telegram. Zelan ez, danak erabiltzen dugu WhatsApp eta Telegram. Telegram igual gitzi hauk erabiltzen dabe, baina egiz eta ez dutela ezagutzen inor WhatsAppik ez dekona. Ez dakizuek ezagutzen bazuen honor? Ni bai, baten bat bai. Generazionala izango da. Ez gaztia da gainera. Benetan? Bai, nazkante, bai. Ez, gaztia da, baina oraindik mobil patata horietakoa dauka, ezin duna instalatu ere eta berdintzaio. Ez que batzuk SMS-ak bidaltzen ditu. batzuk jeidi modu nahi da bizi. Ba, SMS-ak, imaginatu goiz zezarra dan ja. Eta berez da zarra, baina. Eta badeko bere Pedro. Jeidita Pedro, SMS-en bidez. Ez Karrita o Clara edo zeintzan, bueno, segi. Eta zer gehiago. Bale, bai. Urrengoa, dekogune da Facebooke. Facebooke, bai, bigarren gehien erabiltzen dana da. Eta jakin dizuela, bueno, parkatu, ez dut esan YouTube dekogula. @kolpeskolpe.tv. Hor dekoguz pilo bat bideo bihurrizek, kale galdeketak, usoan eta txakurren bidizoa bai horti deko zue, agrik esartuz, ez dakizia gaitzik ez dozkuzuren jarraitzen, zilaletze gara, baina bueno. Facebooke bebea dekogu, bakizu Facebooke balizo deguela, argazkizik igoteko, bidizoak igoteko, gero bebai albiste asko partekatzeko, eta horri aldiek bedekoz. Eta ze gauza raroa, baina kolpez-kolpek be horri aldi edeko?
Wow. Zuzue jakin. Otxoi. Así que, like eta jarraitu. Eta gero bai Facebook edekon gauza on bat eta interesantie da, taldiek badadeko. Osea, adibidez nire herriko taldie dau. Ieko taldi, horri egoten die ieko albiztiek eta ieko jentik itzen du berba. Edo bebai pisuen bile da bien jentie, jentik esteko dirurik etxe bat erosteko tamales. Baina, bueno, horra be joten deu eta pisu pilo bat agertzen dire, eta han ikusten da be ez aukera dekien ondo bizializeteko. Venga, urregoa. Instagrama. Instagram. Nik geizen erabiltzen dutena. Ez dakit zuek, baina... Ikasketa prozesu bada, zen ikusten eta adinari dagokionean Facebooketik Instagramera, ez? Saltotzu dela, ez? Saltotzu dut, bai, izen leike. Ni non geratzen naiz, ez daukate Facebook. Zukeko zuar peizef, ez daukat Facebook, ez daukat Instagram. Facebooken agertzen zara, Instagramen agertzen zara, ze Instagrama bebadeko. Esaten duete realizadoreak Tinderren bakarrik benetan, jende gaiztoa zeate, jakin dezazuen. Karo, Tinder, esan dut batzuk ligateko berabiltzen dabe. Tinder ez da nire listan, barkatu esan. Bai? Tinderra ez da, bitxu hor dau, kolpez-kolpeko Instagrama. Zuen jarraitzu, pio bat bideo deko guz, super entretenigarri zegara, hor egoten gara totaraitzen, gure bideo biurri zegaz, bakizuzetako balizio. Da gainera, uste dut, ekine, Durangoko azokaran, zuzenekoren bat jauziko dela, ez da? Hor, zerbait gehiago izango, gainera guarentxe konturatu naiz, aste honetan izugarrizko bideo biurri polita egin dugula, ez dugula gaurko programaria ekarri. Hankasartzea izan da, baina... Ez teko un programa behar, sare sozial guztizetan dago, ez, pentsat, TikToken bai, bueno, hori geroko... Pistatxo bat, Amatinoren lehenengo albistegia, ETV-koa fusionatu dugu Juantxo Mauleon Arantzadikoaren eskakizunekin. Bai, Sorioneku markari buruz ari gara, hau da marka. Barkatu, segi. Nik gainean ekarri ideia batzuk, Sorioneku aipatzen duzula, argazki batzuk, Sorioneku satisfyerra, Sorioneku alkia, Sorioneku... Base, gauz asko inaldie, Hori datorren asterako, Jenik. Azik, arraro bitzutete, satisfyerra, zetako guzu Sorioneku satisfyerra. Sorioneku, bai. Ala, segi jago daukagu. Berritako saio berezirako. Hortxeko. Urrengoa, Instagrama esan dutelen ikusi duzuen badeko kolpez-kolpe TV, bale? Urrengoa gehizen erabiltzen dena Twitterra. Oinelon maskegaz da holan, ez dakit ni jente asko jungo zean... Ni mastodonea pasa naiz, baina ez dakit nola erabiltzen den. Bueno, baina Twitterra gazazik eran berdine pasata zan erabiltzen da. Da nahi kasi bida. Baina mastodon izenarekin ez du... Mastodon, baina zuak izu zepoza mastodon.eus eta sartzen zea eta jartzizu ongi etorri, eta argazkitxoa horrela denak, oso polita iruditzen gaur bertan ingo dut. Mastodon.eus, aizu, bintzat gurea... Ze jatorrak. Bai, oso jatorrak. Segi! Bai, Mastodon egin bizue, ze kolpez-kolpek bela estera ingo dau. Baina, oingoz, Twitterra dekogu eta kolpez barbaja kolpe deitzen da, bale? Así que bebai jarraitzu, ze jarraitzaile nahi guz, gure tonterizik, mundu guztizik ikusti nahi gu. Humore azidoa. Bale, baina nitzako tonteritzu edie, guztitzeatelako. Bueno, hori da, bale, Maite Kiro... hori da. Bueno, bai, urrengoa, LinkedIn. Hemen kolpez-kolpek esteko LinkedInik, baina, bueno, bakizu, horre agertzen dire genti esaten, berrota marrizkuntza dakizela, 80 programa erabiltzen da bezala, bakizu, lana eta plantak eitzeko erabiltzen. Plantak eitzera. Nik hori frogatu egiten dugu. Ia sare sozial guzti bezala, planta. Segi. Urrengoa, TikToka. Hau badekogu bai, eta han ekineka aipatu duen bideoa, lehenengo albistegirikotudakoa, hor dago, así que like eta bakizu, gustoko emon eta jarraitzu bai. Hor bakizu ez eragertzen da, historia txikitzuek, 3 minutukoak, gero oin bai jarri dabe bideotzik aparte historiak bai eitzeko. Eta gero bideo horrek konpartidu aldozu, partekatu aldozu, zure jarraitzaileekaz, eta bueno, badekogu materiala. Mozten jonbergea, ze oso gutxi falta zaigu programa bukatzeko. Beraz, aukeratu zuretzat hoberenak gelditzen direnak. Beste baterako itzikotaz, baina, jarra izen esangotaz. Urrengoa izen da Twitch, zuzenekoak eitzeko aplikazioa. Urrengoa Snapchat, Instagramek hartu bazela historiko ideie Snapchatektik, erresuma batuan eta estatu batuan asko erabiltzen den aplikazio badela. Urrengoa Pinterest, errezetak, eskulanak, argazki artistikoak eta normalien zu jartzen dozu nien Googleen ez dakite platera. Eta nahizu, plater baten argazki zen normalien Pinteresten
agertze da txospillo bat, lehenengo aukera Pinterestekoak izaten die. Bai. Politzea. Eta gero azkena izen da Be Real, baina nahi bazuen denboraz. Oso justu goazenez, beste baterako itziko, ze Be Real asaltzeko modukoa da. Vale, hoi gustatzen hemen zait. barkatu, faltan ez dago bizum, ez dago. Bizum, gainera, bai. Bizum. Bi real, a ber, hasi esaten diruz libre gabiltzala, bai. orain ez esan bizum. Ez du inorrek sinistuko Guk bestela. jendeari bidaltzeko, zena behartetzu. Zehara Bi refusiatu real, hori da. Zehara refusiatu entzat Kristinak Bai, esan deuele, horretarako bai aipatu bida. Baina egia, hitz ja lotu ezakezu, bizum, bi real. Emaizki utzu. Bueno, en fin, kuadrilla, utzi inbartza dituztet, ja, amaitzea argaudelako. Pasazait, hola, programazuei ere? Eski programa politzera nien lan pasetan da. Eski programa polita beti egiten dugulako. Hori ba. Horrela da. Bueno, neskak, egon direnak eta zuei denoi, eskerrik asko izatatik datorren astera arte, isa sakara zuentzat. Aio. Jo, ni nahi isa sakara, raperue, eta bueno, bezarka handi bete Amaika telebistantzako, eta bueno, inbiteitzen zutiedan hori entzuten nire azken albume, Lurrikarak dako izena, 5 abestiz osatute dago, eta bueno, etxuti esango zetaz duen konkretuki, bai, bueno, txikitako oroitzapenak eta itzen dotaz batun, gaur egungo esperientziz niri buruz itzen dut berba, eta jentie representaten dago, eta gaur egungo gazterize bat ez be. Orduan hori, inbiteitzen zutie entzuten, aukera bat emon, eta ia gustaten badatzuie. Oroitzen alzara txikita, nola geunden egun osoa jolasten. Eskuak zikin baina eraso barik, iuntzea heltzen zen arte. Azken egunean dena ikasten, zuretak poltsiko antolesten. Lehenengo zigarroa erretzen, lehenengo musua ematen. Betirako ez da denbora nahikoa, tan ez geldituko ezer gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora